Kaixo guztioi eta ongi etorri Zientzia Euskaraz kanalera. Gaur, zuetako askok eskatu diguzuen erreakzio kimikoak, estekiometria eta doiketa gaiaren inguruko ariketa ebatziko dugu. Aurrera ariketa. Hauxe da ebatziko dugun problema. Amoniakoa oksigenoarekin erreakzionatzen du eta nitrogeno monoxido gaza eta ura askatzen dira erreakzio horretan. 200 gramo oksigeno amoniakoarekin erreakzionaraziz gero, egin kalkulu hauek. Lehenik eta behin, erreakzio kimikoa aztertuko dugu. Ariketako erreakzioa arretaz aztertzen badugu, ikusiko dugu amoniakoa eta oksigenoa erreaktiboak direla eta nitrogeno monoxidoa eta ura aldiz produktuak direla. Hemen dugun erreakzio kimikoa konbustio edo erreketa motako erreakzioa da. Eta konbustio erreakzioak oso exotermikoak dira. Hau da, bero ugari askatzen dute. Orain, ariketan dauden datuak aztertuko ditugu. Ikus dezakezuenez, nitrogenoaren masa atomikoa 14 gramo mol da. Hidrogenoarena 1 gramo mol eta oksigenoarena 16 gramo mol. Masa molarra kalkulatzeko, erreakzioaren 4 molekulek dituzten atomoak eta horien kopuru hartu behar dira kontuan. Horrela, nitrogeno monoxidoaren masa molarra 30 gramo molekoa da, amoniakoaren masa molarra 17 gramo molekoa, oksigenoarena 32 gramo molekoa eta urarena 18 gramo molekoa. A atala, erreakzioa doitu. Ezer baino lehenago erreakzioa doituko dugu, eta horretarako erreakzioan parte hartzen duten elementuak zerrendatu ditugu. Hidrogenoa, nitrogenoa eta oksigenoa. Eta erreakzioaren erreaktiboetan eta produktuetan dagoen kopurua zehaztu dugu. Erreakzioa ondo doituta egoteko, garrantzitsua da bi aldeetan atomo bakoitzaren kopurua berdina izatea. Hasteko, hidrogeno atomoak aztertuko ditugu. Erreaktiboetan 3 daude eta produktuetan berriz 2. Bi aldeetan kopuru berdina egoteko, kasu honetan 6, alde bakoitza 2 edo 3 zenbakiarekin biderkatu ditugu. Kalkulu berdinak egin ditugu hurrengo atomoekin. Eta zatikirik ez gelditzeko eta erreakzioa txukunago ikusteko, guztia 2rekin biderkatu dugu. Horrela, erreakzioaren doiketa hurrengoa da. 4 molekula amoniakok eta 5 molekula oksigenok erreakzionatzen dute, eta 4 molekula nitrogeno monoxido eta 6 molekula ur ematen dute. B atala, zenbat mol eta zenbat molekula oksigeno sartu dira? 200 gramo oksigeno sartzen direla esaten du enuntziatuak. Eta aurretik kalkulatu dugu oksigenoaren masa molarra 32 gramo mol dela. Beraz, 6,25 mol oksigeno sartu dira erreakzioan. Hori zenbat molekula diren jakiteko, Avogadroren zenbakia erabili behar dugu. Horrela, 3,76 biderramar 44 molekula oksigeno sartu direla kalkula dezakegu. D atala, zenbat gramo nitrogeno monoxido lortuko dira? 6,25 mol oksigeno sartu direnez, eta estekiometria erabiliz, 5 mol nitrogeno monoxido lortzen dira erreakzioan. Eta hori gramotara pasatuz, 150 gramo nitrogeno monoxido lortu direla kalkulatu dugu. E atala, erreakzioaren etekina 170 bada, zenbat gramo nitrogeno monoxido lortuko dira? Aurreko atalean egindako kalkuluan, erreakzioaren etekina ere hartu behar da kontuan. Eta etekina 170koa denez, 270 zati 100 egin eta 3,5 mol nitrogeno monoxido lortzen direla ondorioztatzen da. Alegia 105 gramo nitrogeno monoxido. F atala, oksigenoaren kantitate jakin bat sartuz, 350 gramo nitrogeno monoxido lortu behar ziren, baina 160 gramo lortu dira. Zer gertatu da? Atala hau ebazteko, kontuan hartu behar da laborategian egiten diren erreakzioetan galera gertatzen direla. Horregatik, lortutako masa teorikoa baino txikiagoa izaten da. Kasu honetan, formula aplikatuz, ondorioztatuko dugu erreakzioaren etekina 156koa izango dela. Espero dugu azalpen honek lagundu izana eta zuen azterketarako baliagarria izatea. Gogoratu, hurrengo bideoak ez galtzeko, arpidetu eta gustatzen zait botoia sakatu. Zorte on azterketekin. Agur!